Ze berri? Haupa Julen, badatorrela. Badator bai. Euskaraldia esaten duzu? Hori da, horregatik garen hemen. Bai, badator. Eta ni banoa. No zoatz? Hau bizi baten bila. Zer imardua programa hontan? Astero, hau bizi bat eta belarri prest bat ezagutu, besteak beste. Ados, nire kontu aste hontako belarri presta. Ordo nela una. Namari! Hola! Zer moduz? Ondo! Ondo? Bai. Zeue bai? Bai, ondo. Bueno. Julian, Hombre, kaixo. zer moduz? Ondo. Zuka bai. Bai, ondo. Hau bizi izaten dutut? Hau bizi? Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Bai. Hau bizi? Momentuan bizi. Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Idei pesta. Ez? Belarri prest? Prebautan hau belarri entzuteko. Belarria prest. Entzuteko, gai banaiz, eta erantzuteko bai. Belarri prest dakotela entzuteko gauzak, ez? Belarri preste, belarri xarri eukitia. Zera ba? Mentxe, baitzu Euskaraldia etorrela eta, zeu mentzara Euskaraldiko oinatiko 11-koko kidietako bat. Bai. Ezta, animo zara, Bai. Abizon ostan, bai ez esan ostan. Aha. Bai. Eta zeo zer india. Ezta, gazte artean eta guztu egiten zazu. Bai. Danak gaztia, esain gaztia, daneakoa zeu hor, baina... Daneakoa, bai. Neu zarrena, leku danetan. Zarrena. Euskaraldian parte hartzeko azeala, ez? Esan diate. Bai, hori da asmoa. Zu izango zea okerrez banao, belarri prest. Belarri bez izango naiz. Hala esan zidaten eta paper hori hartukoet. Euskaraldia bertan da. Ni, hemen nago ni, goiz ardatz eta gau. Hau, marabilena, biziala sortzen hau. Zui buruz jakin du lehenengo apurtxo bat, Anamari Liziaga. Liziaga, Hau abizena oinatiko ez da? Ez, aita naparra zan. Naparra euskalduna, baina naparra zan. Nungua? Etxarria da nazkua. Etxarrikoa. Eta ama, oriunda, zetik, ez do... Nengo basarre matekoa, askazudikoa. Lizaur. Aha. Bai. Osake, aitea etxarrikoa eta oinatia etorri. Bai. Eta, baina euskaldun esan duzu zuek, etxean euskeraz txikitatik. Bai, euskera ziten geben txikitatik. Baina aitea prez segidan ikasi geben, hemengo zea eta bai, euskera ziten geben. Bai, hemengoan iken zein orduan. Zuk ez duzukiola nahasterik eta Nafarroako eta... Ez. Hemengo iten geben. Kontego zu pixka bat, nondik dora zatu zen, zu euskaldun berria zea? Bai, berez ni jaiotzez sortua Albazeten naiz, baina 3 hilabete nituela gurasoek ekarri ninduten ona. Eta, ikasketak eta hori, nazionaletan eta hori dana ikasketak erderaz egin genitun. Garaiko irakaslek ez egiten euskeraz egiten, orduan dana euskeraz. Eta ni baserritarrak ikusten nunean, entzuten nunean euskaraz egiten, eta pentsatzen nuen baten ikasi behar dut. Eta gero, 80 hamarkadan, 1980 hain zuzen, sortu zituzten gau eskolak, eta ara nintzen, izen nuen, eta horra zen nintzen ere ibilbidea euskara munduan. Orduan, txikitatik etxean euskeraz, beti euskeraz. Bai. Ikasi dana dela, euskeraz ez? Ez, dana erderi esan. Eta nik kaso bat kontako txut. Eneren pentsaiten, baina ni mojak orduan zan ospitala esatexakon. Eta mojako zen. Eta, klaro, urtia pasauzian, eta nik usten eben danak, moja danak, erdeldu natziala. Eta hola behin bateke Sor Cecilia ukan izena eta euskeraz berba inotzen da. Baina zela zuk eta bai, gupe zueletxe ezinekin euskeraikin. Eta orduan txe konturatu nintzen mojape euskaldun atziala. Urtietara? Urtietara. Ia eskonduta ninguela. Bai. Osake, ikasketa denboran, arrastoi bez, monjareik euskaz jakin lekeinik. Ez, hori da, bai. Zein izan zen arrazoia? Bai,
Jakin mina, azkenean herri bateko ondarerik nagusiena, ez da, ezaugarririk nagusiena. Eta orduan mantendu nahian gure hizkuntza, pentsatu nuen, gainea urte horretan, laroian nire seme zaharrena jaio zen, eta esan zu, honekin arituko naiz euskeraz. Eta bai, eta miresten dut, Euskarari eman nion bultza handia garaiko irakasleek, zeren haiek ez ziren irakaslea berez, bolondresa ziren. Baina, horretzapen polita daukat. Zuri gertatuko zitzaizun, norbait erdaraz hasi eta nik badakit euskeraz, ez? Bai, Pena hori. ezke hainbat egoretan nire seme zaharrenak aritu zen hor bizikletaz, bizinduraretzan munduan, eta batzuetan konturatzen nintzen ze hasi ziren lagunak eta hori euskeraz hitz egiten, eta nigatik aldatzen zuten hizkuntza eta hori amorrazioa ematen zian. Bueno, eta zuk gero, eukiozu saletasun bat, ezta? Saletasun asko. Horreitiako bat, ondio kanbe badakotzuna, txikitatik datorrena. Bai, teatro iteko. Ezta? Bai, orduan mojak, eta mojai bekustat izaten urtean behin teatro ikia. Eta teatroa txiki-txikiatik hasi ginen, da gero ja gehatu zen. Eta gero oinatzera, ipini guen pakelekukuak, gauza, ez dakitzu batzu dantza. Hemen jubilagoen elkartekuak. Bai, eta batzu dantzak eta euskeria eta holako gauzak. Eta bertan ipini guen teatrua. Eta lagun batek esan uztan, zeiteko eska apunta iten da, bakitzu zu noiztik ez duen, proebingu. Hola hasi ginen, eta 10 urtean ingo. Osea, hasi zinen behandu baten. Bai, 70 y tantos. Orain dela 4 urte langabezian geratu nintzen, eta pentsatzeko denbora neukan, eta pentsatu nuen, garai hartan nengoen neramatzan 2 urte ingelesa ikasten, eta utzi nion ingelesa ikasteari, eta pentsatu nuen zentzu gehiago ikusten diot euskara ikasteari. Eta euskaltegira jo nintzen orain dela 4 urte. Langabezian nengoen, eta jarduera behar nuen, eta hasiera baten zaletasun gisa, baina gero ja sentimendu gisa. Bai. Orduan aldaketa egin zenuen, ez? Ingelesa euskararen gatik. Bai, baina ez de faltan botatzen ingelesa, nahiago dut euskara, niretzat gehiago gustatzen zait, baliagarria da. Ezagit, ia derrigorrezko galdera den edo, baina zein da zailagoa? Zein egin zaizu zuri behintzat zailago? Biak zaila dira, baina euskara zailago agian, baina ez dakit, hemen aukera ikasteko gehiago dauzkagu ez da, euskaltegin bitartez, mintxalaguna talden bitartez, geho edabideatia gehienak euskaraz konsumitzen dut. Inertzio behin esan ustan, papeltxo baten launduko notzan da, baiet, eta ja 4 urte badoia. Horrek jaixetan egiten dago, ez da? Jaixetan egiten dago horrek, oinatik historia buruzko horrak edo, ez da? Bai, eta urtengoa da, 100 urte hemen hasi zala euskerien zea. Euskaltzain dira, eta eusko ikaskuntza, eta... Bai, 100 urte. Eta aurten be, zein, San Miguel egunien daku. Basabitzai orduan? Bai, bagabit. Hau bizi? Belarri prest. Euskaraldian. Bai, entzun da gotze? Ni bai. Nik ez. Bai, entzun da zehose, baina... Ja, ez da gero informauta. Ez informauta. Erronka da, azaroan 23-tik abenduan 3 11 egun euskaraz. Txapa batzuk egongo dira, batzuk izango dira hau bizi, beste batzuk belarri prest. Apunta guia dira herritarrak. Batzuk hau bizi moduan, beste batzuk belarri prest. Hau bizi hartzen da konpromisua, euskaldunakin euskaz iteko, edo ezauketan ez daunakin lehenengo berbia euskaz iteko. Eta belarri preste berriz, igual ez daki euskaraz berba egiten, baina badaki ulerketan dau, eta labien esaten da, egidazu euskaraz nik ulerketa dutzut, igual erdeaz erantzun gotzu. Nahiko iniziatiba politia, oinati mailan eta herri mailan, eta Euskal Herri mailan, eta nahiko ni horren aldekua bultzatzaile. Eta zein jabar duen hemen antzerkizean, Mari? Inertzio, ikitzak. Ezatetan duzu? Bai. Guerritika hau. Abea. Kaixo. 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 Karmele. Karmele. Bai. Leon. Zemoduz. Bueno, basabitzei prestaketetan, aurtengo antzerkirako. Bai. Lan askatuko? Bueno, guk eutxuta, apirilean hasi ginen. Eta haindaku astian bien zaio, aste azkenetan da larun batetan. Makinatxo bat antzeslan intuzu dira,
Bai. Urtengo zertaz, o... Aurtengo da, irailaren bostean oindala egun urte sortu zen Euskaltzaindia. Aurten asteazkena da, baina orduan zen osteguna. Eta sustatzaile nagusia izan zen Azkue Lekeitiarra. Eta ari omenaldi bat egin gabitz. Testuekin, abestiekin, oso pertsonai jakintzu bat, oso merezi daula. Orduan, askotaiko osagaisak ikutu orduan, antzerkisa, ez da musiki edo, kantu edo, danetik. Daku erdixe edo, da musikia eta erdixe edo da letra. Ganamarik adibidez, bi kantuen aurkezpenak egiten du. Lagunek hartuko parte? 25 batek. 25 batek. Eta gero atzien gaudenak, zukaldiko lanean. Zemuz arregla egiten da. Ondo. Oso lehiala da, eta oso etortzen da beti eta saiatu da. Egon Julianekin izketan da, esan digu zuen erlazioa erderaz hasi zela, baina euskaraz egiten duzu elkarrekin, ez? Bai, ia dana, bai. Euskaraz egiten dugu orain, bai. Noiz eman zen aldaketa edo noiz ikusi zen beha prest? Hasiera batean kosta itezi zaigu, ezagutu ginean nola erderaz egiten gendun, zaila egiten zitzaigun euskarara pasatzea. Baina gero beha nola lan asko egin du eta asko implikatu da, eta esan edo orduan gero eta erresago egiten zitzaigun euskarara pasatzea. Eta orain iritsi da momentu bat, ez erresago, baina asko egiten dugula euskaraz, leheno baina asko zaire gehiago. Eta gero Julianek ona dauka ez diora lotxik ematen, behin ez dio, hasiera batetik ez dio lotxik eman euskaraz hitz egitea. Naiz eta gaizki hitz egin, orduan hori abantaila handia da. Dakidana euskaraz. Bai. Eta kalean ere notatuko zenun zuk, ez? Igual jendeek berekin gehiago euskeraz emateko pauso hori. Jendea harritxure bai igual indala, hasiera batean erderaz egiten genduen eta orain bai konturatzen da jendea, biok bakarri goazenean ere igual euskeraz ari gara gure artean eta badago jendea bai harritxu egiten dela. Namari izan du, 32 urtekin hasi zinela teatroa egin ez da? Ze muten dutzu teatroak? Bueno, ez dakit, bizimodu bete egin dago. Ja, jubilauta eta bakarri bizi naiz eta horrei da, oso dut etortzea. Ja, okupauta gauteko maukua. Horretxaten nahi. Pakelekuko zerakin, taldiakin, ikusi-makusikin, makina bat antzoki pasoko zedein. Hemenguak eta ingurukoak. Bai, kanpora faten ginen Leazpira, faten ginen Gernikara, faten ginen Monrauera, faten ginen Bergara. Eta laxeleko askotan faten ginen. Makinatxo bat obra egin ez da, antzeslan diferentiak. Bai, 12, porque fan zen urtean, izan zen repetido. Estilo danetako. Bueno, eta gero, erabaki zeben ja, pakelekukoa erdea zen, izteia erabaki zeben, baina... Baina honena jarra egitea, porque, claro, edadiak ez da barkaketan. Eta, jautan hau, defectos retardados. Eta orduan, bakitzu, hau mostxu batia, eta zeo zer euki. Papel txikino ba. Papel txikixo batia, eta bauzi. Ja, euskeraz, bestia erdeaz, hau euskeraz, hor, diferentziaik? Bueno... Gioia ikasteko eta, irakurteko eta... Ez dako diferentzien dirik erderaz, klaro, niko beto egin dut erderaz, euskeraz baina. Porque nik euskeri hemengu edakik. Ez dakik ez dela, baina ez, gira egin ez. Bueno, Julian, esan diazu euskaltegia izan dela zutzako familia bezala. Izen bat esan beharko balen bazenun? Miren, nire irakaslea. Bueno, berarekin ez nintzen hasi, baina azken 4 urten berarekin aritu naiz eta ondo ezagutzen dugu. Ezagutza posible izango zen? Bai, han egongo da. Egongo beha? Guazen ba. Bai, baina berotu egiten dago nahiketanak, plastikoa da azkenean. Behitu, Isabela Pili, behitu. Zu ona hasi zinen antzerki kontu batik eta pakelekura, eta honek berriz, okeraz ban hau, arratzaldeon, pareja? Arratzaldeon. Zuek euskeri dela, eta etorte zeiona? Euskeria. Aztian pare bat aldiz, taldetxo bat, junta egiten gara, apur bat euskeria, eskuratzeko, ero berreskuratzeko, apurtxo bat, bai. Euskeri eskolak orduan erretiratzen dako? Bai. Gura dauea aspaldik etorri zianak ona etorkin bezala, bere garaixen ez obeneko aukerarik eta ontxe, ero bilo badiela edo gogua sortu zaie, eta fin-finak ikastera torten. Ze ondo.
Bueno, kaixo miren. Egunon. Guri esan digute, zehala Julianen familikoa bezala. Bai, beak ere txantxa hori jendo, izatezko bikote edo bageala, muzkeo, bai, lagurte edo dituzu euskaltegin, eta denbora gehienen ni izan hau irakasle bai, da. Euskaltegin perfil ezberdineko jende ugari izango duzu, ez? Datorrena zaletasunagatik eta datorrena titulu bat behar dolako, bai, dela, bai. Bai, eta gaur egun gehienak horta etortzen dira, egia da baietz. Gero bertaliteke, bide hortan gustua ere hartzea eta mundu berri bat ezautzea eta zabaltzea beste aukera bat, ezta? Baina egia da, gehiena gaur egun akreditazioaren bila etortzen zaizkigula. Julianek esan digu, euskerak estutasunetan jarri dela, baina gero ate askore bairik egitula izan zu bezalako irakasleek, lagun talde bat, mintza lagun pilo bat, ez? Egia, bai, antzerkira jutentzea, musika jaialditara, ezagutzen etzun mundu bat zabaldu zaio egia da, jendea, bai, ala da. Bai, azkenen euskal kulturaren lehen igual alde batetik ikusi eta oan jak parte sentitze horrena, ez? Ala da. Behantzako baita berazgarria izango da, lehen esan digu, ingurune baten beak nabaritu euskera zaidiela, beha etorri eta erderaz. Kambio hori ez zitea behantzako baita garrantzitsu. Bai, eta hori lortu duzu. Eta hori lortu duzu, jendekia ez duzkuntza aldatuko gehienetan. Hementxe hortaz egin duzu, Pili, eskolak? Bai, hementxe untaiten gara txokotxo honetan. Noiztik? Noiz hasi zinen? Ni daki dela, ni 10 urte badaramat eta aurreko urteen baten behin zan, 11 bat urte, gelditu gabe. Eta zela izan zen, ez dakit zein ekimena, o zela sortu zen ideia? Talde txon batek, persona batzuk eskatu egin zuten, nahi zutela eurak euskera ikastia edo ia hemen posible zan, euskaltegia gehiegi zela eurantzako, eta onartu egin zuen juntak, eta zezan martzan, eta jentia pasau da, eta batzuk ia urte guztietan hemen egon dira, eta batzuk nik uste du daudela hasierakoak. Kosta egiten da, adimetetik aurrera ez da erraxena, baina ezer ulertzen ez dagoena momentu honetan ikusten da ulertu egiten dagoela, nik euskeraz ematen ditut klase guztiak, euskeraz ematen ditut, eta ez dut eukiten biharrik erderaz egiteko, euskeraz ulertzen daue, nahiz da batzutan errepikatu edo hitzak era diferentetara esan, baina bai. Isabel Zuzara, ez da, Pilik esaten dagoen horreitako bat, zegatik eta zertarako hasi zinen etorten erretiratuen elkarteko euskara eskoletara? Ni aspaldik hasi nintzen ikastean, ez da, euskeraz, baina hor daukat ni problema bat ez dut ondo ikasi, eta gero jubilatuta egin genuen, etorri nintzen, urte bat egin nuen hemen, eta gero atzera joan nintzen urte bat euskaltegira. Baina oso gogorra da euskaltegia, debere etxeko lana asko, eta gero atzera etorri nintzen hemen, eta hemen egoten da giro onak, eta... Pili bat, ze polita ez da, adin bat eukiarren, adin bat eukitea, Isabel izangoa seguramente gaztienetakoa, baina ikasteko gogori eukitea eta gauza berrixak barrenaketako. Eta meritu handixa, pentsatzen dut dela sakrifizio bat, baina goga handixakin, intentzio handixakin, eta netzako meritu handixa. Meritu handixa emutexate gogo horri. Nik eskatuko nukena da, kalian be, geuk dano pazientzia apur bat eukitea, persona honeri euskeraz egiten dutenian laguntzeko, eta gu ez erderara pasatzeko, pazientzia apur bat eukiteko, eta hori da falta zaiguna. Hoxe da euskaraldiko erronketako bat. Eta netzako oso zuzena da erronka hori, ze hor pauso hori falta da betik emutia, ez da? Hemendik kanpo be aukera hori eukitea. Baten batek entzutia, baten batek laguntzia, baten batek jarraipen hori emotia. Nik uste lehenengo danok erderara joten dula. Kanpoko persona danean edo, ezta? Bai. Inkonsienteki o konsienteki azkenian danok egiten dula olako zehose, pegatu horrek barkatu, baina albadia ebito guetxe enbidea. Pasatzen zatzu igual, zu zailtasunen batekin egon eta orduan frentekuak euskalduna hizkuntza aldatu eta erderera pasau, zure alegin hori apurrak kontan hartu barik, eta holako gauza pasatzen dira? Neri erdera zitzen dozte betik. Lanian betik erdera zitzen doztain. Eta nik euskeraz badakita, bai astu itzen xat. Eta pentsa iten dut bakarrik erdera zitzen dozula. Eta kalian badakit euskeraz, bai ez nekixen.
ba, niri euskerazi, ni betik esaten xatei. Oso ondo pentsa Nolako pekatu batzuk, ezta? Euskaldunen artean da. Azkenean erdera gaixo joaten du euskararia baina ondo pentsa lehenengo euskeria jotia. Bastante suerteak nik uste dut oinati bastante herri euskalduna dela, baina artean be bai nahiko joera bat ez bebo esaerak eta gaztelania ziteko ero, eta bai nik uste dut ekimen politia dela. Pekatua izaten dira, batek bigotia baldin baduka, ari erderduna dela. Baina ez. Ager, lehen da biziko pausua euskeria esan beda. Txapa horre ina zepentzilatu, azkenean fango apurat identifikauta. Batzutan ez da jakiten, jo horre jakingo hau ez da joango, eta belarri pres bat aurrien baldin magotzu, bakizu adabilera eskaketan, ez da, euskara zitea berai, zepentzilatu hori txapa horren ideia. Nik uste dut hola, bazuk ez osuna lehen, pertsona beltzaren batero ikusi ezkero, kanpotara pentsa isakuna, eta belarri prest txapa batekin ikusi ezkero, geube euskera zengo xoberroa eta aurrera pausoa azkenian ekiten gabitzara zua. Sustraietan tinko, abarretan brinko, ahoa bizi-bizi, belarria presentik, tinko eta brinko euskara, ahoa bizi-bizi, belarria presentik, tinko eta brinko euskara. Bueno, Namari, euskaraz ikasteko adinik ez da moan, euskaraldiko 11ako kide izateko bez. Eta bakitzu da, azaroan 23tik abenduan 3ra, hau bizi. Baina, bilatzen ditut, Porque, claro, ni nabilen buelta horretan be ez dako tasko euskera ziten dagoenak. Ez dako tasko. Ez que gehixen atia, nire edade ingurutuak, eta, claro, horrek etxien, batzuk kanpotik etorritak etia, eta kosten guztiak, eta opaitu. Kosten guztiak. Bueno, bintzet hori, topatzen txusun nahi, herrin ez da zaila, bintzet eguneroko harremanetan euskaldun nahi euskeaz. Eta ez ez honen bat topatzen mozu, bakitzu, lehenengo berbia euskaz inbixakola. Bai, hoi bentsautakot eta esan dakot, eta hola, uzgota berzela urtaten dagoen. Earki, seguro ondo urtengo dela. Ondo joan dixila eta eskerri asko, Namari. Zeu eri eskerrak. Bueno, Julian, zer espero duzu Euskaraldi honetatik zu esan dugu lehen belarri prest izango zea, zer espero duzu 11 egun hauetan? Ni zaro pentsu nago, nik pentsatzen dut Euskarari pultza handia emango diola, eta Euskaldun zaharrek horiek Euskara ondo hitz egiten, horietakoak Euskara ondo hitz egiten dakitenek animatuko diela Euskaraz hitz egitea eta girotuko dutela herriak eta gero eta gehiago, euskara gehiago entzun degula herrian. Garrantzitsu izango da parte hartzea, ez? Bai, jende guztia ez dago prest hartzeko, parte hartzeko, baina bai, nik uste dute jendeak lotza alde batea utziko dula, parte hartuko dula eta elkarri lagunduko diogula. Eta gero itxaropena, 11 egun horietatik aurrea, 12garrenean ere jarraitu, ez? Bai, hori da asmoa. Orain arte asmoa hori esan da, baina are gehiago ekitaldi hori egin ondoren. Aitzaki ona izango da jarraitzeko, tinko, noski baietz.